Bueno, Argi Xorgin nire lehenengo bakarkako liburua da, eta kariño handiz egindako, idatzitako istorioa da, baina liburuari duda barik Josebaren marrazkiek ematen diote xarmarik gehiena. Bueno, gehiena denuke esango, baina bai egia da nire lehendabiziko ipuin ilustratua dela era berean, eta orduan nik ere hartu dut, gogo bereziekin hartu dut enkargu hau, eta bueno, hasieratik nik uste saiatu naizela historiari ahalik eta gehiena hurbiltzen, historiak esaten zidan ahalik eta hoberen azaltzen marrazkien bidez, baina, bueno, ni komiki mundutik nator, eta orduan, komiki munduan lehendabiziko egiten den gauza da pertsonaien diseinu bat, eta hortik hasi ginen biok lanean, lehendabizi egin dituen pertsonaia guztien bozeto batzuk, eta berari bidali nizkion, eta egon ginen erabakitzen ze puntutaraino larritu hartzen gauza bat edo bestea, eta ze puntutaraino xauxarrek beldurra eman bertzuten edo ez, eta nik uste azkenean lortu dugula marrazkiek izatea tono egoki bat, nik esan nuke 10 urteko aurre gustatuko zaiena. Espero dut.